zorionak garaipena Bizkaiko itzuliko azken etapa honetan, eta gainera lehen Euskalduna Bizkaiko itzulian ermate ezin hobea lau egun gogorrei. Bai, hori da, sentsazionak aurkitu ditut, eta gaur garaipenarekin atera naiz. Etapa gogorra zen gaurkoa. Bai, gaur etapa nagusia zen, bai. Nola junda? Bai, esaldi bat atera da hemen, joan gara 20 horrela, eta gero hartu digu atxetik maiot amarilloa, eta gero esprintean lehena. Esprinta txikia zen, baina indarrarekin egin behar zen sprint. Bai, hori da, bai. Den atera dugu azken momentuan eta irabazi dugu. Zorionak. Mila esker.